Gaur, martxoak 14, korrikako 18. edizioa hasi da, Andoainetik aterako dena eta 10 egunez Euskal Herria zeharkatuko duena. Andoaineko herria aukeratu dute bertan Martin Ugalde parkea baitago. Parke hau euskalgintzaren ispilua da. Bertan berriako egoitza bat egon ez ezik, egunkariako egoitza izan zen bertan. Korrikaren hasieraren harira, Edurne Broward, AEKako zuzendariak, hainbat adierazpen egin ditu. Bere ustez, euskarak etorkizun oparoa du aurretik eta korrika horren adierazle da. Hala ere, gaur egungo egoera larria dela esan du. Hein handi batean, 3 herrialdeetan, administrazio desberdinetan kudeaketa desberdina jasotzen duelako. Instituzioek duten rola azaldu du Browardek. Hiru gitxienez, administrazio desberdin dauzkago hizkuntz politika desberdinak egiten, ganera eskara bere momenturik onena pasatzen ari dan hizkuntza bat, eta beraz horrek bestelako handicap batzuk ipintzen dizkio danari, eta egia da, hori ez dugu esaten, UNESCOk berak esaten du. Logoa edo irudiak errepresentatzen duena azaldu du baita ere, aniztasuna, osotasuna irudikatu nahi izan dute logoan eta adibidez, eskuak, Espainiak eta umeak sartu dituzte horretarako. Hor ikusten dira eskuak, oso importanteak diran esku horiek, eskuekin pasatzen dugulako lekukoa, oinak korrikan egin behar dugulako, baina agertzen dira baita ere, furgonak, bideak, korrika kulturalarekin lot daitezken hainbeste eta hainbeste irudi eta halako, ez dakini, espanak edo gitarrak edo lakoa. Krisiak korrikan izan aldituen eraginei buruz galdetzerakoan, Browardek adierazi du korrika, krisitik haratago dagoen sentimendua dela eta naiz eta egoera ekonomikoa latza den, egin beharrekoa edo eman beharrekoa emango duela gizarteak. Teknologia berriek ere tartea izango dute aurtengo korrikan. Korrika gizartearekin batera aurrera egiten duen eragilea da eta horregatik aplikazioa atera dute edozein momentutan korrikaren goraberak mobiletik kontsultatu ahal izateko. Nik niretik, desde luego, itxaropen osoarekin bizi dut, enaz bape beldur, badakit oso ondo joango dela, eta ez dauka dudarik Euskal Herriak berriro ere bide guztiak okupatuko dituena, Baionaraino eramateko euskararen lekukoa.